Kaixo, ni Josean. Kaixo, Josean. Kaixo, Josean. Kontatu, nola sentitzen zaren? Jo, oso txartu. Bakardadea, jendearen epaiak eta begiradak, jasen ezina. Eta gainera batek barre, besteak ez ikusiaren egin, oso gogorra aditzik gabeko bizitza. Aditzak, entzuna neukan, baina ikusten du lehen aldera. Zu ere Josean bezala sentitzen zara? Esaldiak amaitu gabe usten dituzu? Aditzak erabili behar dituzun bakoitzean euskaldun izateaz damutzen zara? Lasai! Hemen duzu Adizkinator! Venga! Mugi! Zaitez! Venga! Zer demontre? Zer? Lagun... Zeitzaket? Josean bezalakoa izan nahi duzu? Euskaldun normala izan nahi duzu? Ahastu aditz taula ulertezin horiek. Ausartu zaitez euskitzek bezala hitz egitera. Hasi behingoz, teleberria ordubete lehenago ikusten. Deskargatu Adizkinator aplikazioa. Nik probatu dut eta oso ondo. Zuk pertsonak esaten dizkiozu adibidez. Zuk ni. Ta berak nauzu esaten dizu. Eta aldrebes bai. Adibidez, datorkio. Ta berak esaten dizu ura are. Itzela da, mundiala. Nien indunan ika erabiltzera ausartzen. Eta orai, dragoibolako frizdarek bezala hitz egiten dinat. Lehen, trinkoekin, zalantzetan nenbilen une oro, baina orain, barra darabiltza. Frogatuta dago. Adizkinator erabiltzen duena zoriontsuagoa da. Izan zaitez Josean bezalakoa eta eskuratu Adizkinator aplikazioa debalde Google Play dendan.